Zoriona mobilizazio jendetsu, alai eta anitzau posible induzuen eta indun guztiri. Gaur hemen Iruñen elkartuga, emakume gure gorputzetan askatasunez erabakitzeko aldarria, aldarrikapenen eta protesten erdigunen kokatzeko eta sexu eta ugalketa eskubideak aldarrikatzeko. Ama izan nahi dun edo ez, emakumeon erabaki librea dela adierazteko. Eta noski, aldarri honek ere barnebiltzen do laundutako amatasune izateko aukera. Bakarrik eonik edo nornairekin konpartitutakoa izan. Gure gorputza gurea da!